Kaixo, alta grazia. Nola tan zuen hemen, Pascual? Eskutitzean agur esan izu. Alta grazia, ezin dugu elkarragurtu eskutitz batean. Gaixo zeundela jakinda? Bizitan etorri behar nuen. Zer jakin nahi zenuen, ea beste mundura joan anintzen? Ez. Eskerrak ematera etorri naiz. Ez dut behar zure eskerronik. Baina asko eskertzen dizut. Enago pozik, eskola oinordetzan utzi didazulako. Baina bai, nire umetxoek, aizpeek eta ama nagusiak, hainbeste maite duten lekuan jarraituko dutelako. Zu beti bezain bioz bera. Eta orain zoaz, Pascual. Atxedena behar dut eta. Agindu idazu gauza bat. Ze gauza? Bizita egidazu, nik arrosondo zuriak landatu eta gero. Lehengo inozu erromantikoa zara. Utzi bakarrik. Artu atxedeen, Altagrazia. Ego lasai.